Ur araztegia andereñoak arazo bat ekarri zigun gelara, eta horren inguruan hausnartu behar izan genuen. Andereñoaren etxe ondoan igerileku zahar bat dago urez beteta, eta ur hori oso zikina dago. Hango ur zikina ekarri zigun eta galdetu zigun ea nola garbitu genezaken. Taldeka jarri eta arazoaren konponbideari buruz hitz egiten hasi ginen. Pixka bat hitz egin eta gure ideia garrantzitsuenak idatzi eta marraztu genituen. Ondoren ideia guztiak elkarbanatu eta filtroak jarri behar zela ondorioztatu genuen. Ondorio horretara iritsitakoan filtroa motari buruz hitz egiten hasi ginen. Filtroak geruza desberdinak eduki behar zituela ondorioztatu eta geruza horiek nolakoak izan beharko liratekeen begiratu genuen. Hori begiratzen geundela ur araztegia nola egin topatu genuen. Horretarako ur botila bi eta material desberdinekin egindako geruzak behar egintuelak topatu genuen. Guk ondorengo geruzak jartzea pentsatu genuen. Kotoia, ikatza, hondarra, harri txikiak eta harri handiak. Ur araztegia egiteko pausoak hauek dira. Bat, botilari bati ipurdia moztu eta botila horretan tapoiari zulotxoak egin. 2. Beste botila muturra moztu. 3. Ipurdia moztutako botila buruz behera jarri, zulatutako tapoiarekin, eta geruza desberdinak jarri. Kotoia, ikatza, hondarra, harri txikiak eta harri handiak. 4. Behin hori prestatuta, muturra moztutako botilan aurretik prestatu dugun filtroa tapoia behera begira sartu. Horrela araztegia prestatu genuen, probatzeko ur zikina bota eta segituan hasi zen ura erortzen. Hasiera batean, ura ez zen hain garbia atera, baina ur hori berriro bota eta bigarrenean ia garbi atera zen.